Eta diskursoak ere nahiko bideratuta bakoitzak bere birian eta bere ideologia barruan eta oso zaila dira ba bueno bideo horiek xamurtzea ba hori irten bat bide irten bidean ikusten da bilatu nahi dugula baina horma handiak eraiki dira ez hori da eta orduan nik uste zaila izango dela baina bueno horma hauek ere pixkanaka bota beharko dira. Amarrak 25 gutxi elkarrizketari helduko dugu gurekin Arkaiz Rodriguez da Sorturen idazkari nagusia Rodriguez jauna egunon da ongietor euskal telebistara. Hemen Kataluniako irudiak ikusten ari gara, dagoeneko leku aldatzea hau gertatzen ari dela dirudi, autobusak ikusi ditugu Guardia Zibilarenak. Ze espero behar dugu epaiketa honetatik, datozen asteetan hasiko den epaiketa honetatik? Ba, zoritxarrez, ez der honik ez. Eta honen inguruan euskaldunok, euskal herritarrok badugu esperientzia nahikorik. Gauza jakina da, Madrildik, ez? Eta Espainiar justiziatik, ez? Euskaldunok, ez? Katalanek, ez daukagula justiziarik, nola bait, espero, izaterik. Esan bezala, historian zehar, sobera frogatu delako, guretzako, ez? Espainiar justiziaren baitan, ez dagoela alakorik. Prozesu honetan, behin eta berriz bilatu izan da, nazioartekotzea edo Europaren, Europaren konplizitatea edo aldeko jarrera bat, ez da gehiegi lortu hori. Orain epaiketa honek eta epaiketan auzipetuak beraiek epailaren aurrean esango dutenak eta lagun dezake beste era batera ikusten prozesu hau. Bueno, nik uste dut prozesu honek zer onik izango badu, izango dela lagunduko duela ziurrenera Espainiar estatuaren benetako bisaia erakusten, ez? Nazioartearen begietara. Espainiar estatua estatu antidemokratiko bat da, ez? Bada estatu bat arduradun politikoak kartzelaratzen, epaitzen eta ziurrenera zigortzen dituena hautestontziak jartzeagatik, ez? Hori sobera genekien Euskal Herrian, horren berri orain ere zoritxarrez badute Katalunian, baina hemendik aurrera bai euskal subiranismoaren, bai batez ere, ez, Kataluniar subiranismoaren erronketako bat da, nolabait, realitate horren berri atzerrian ere ematea, ez da. Eta zentzu horretan, bueno, epaiketa honek lagundu ahal izango du, ez, guk behintzate ala uste du, ez. Eta garrantzitsua litzateke nazioarteko ikuskatzaileak egoteaz, ez dira egongo, ukatu egin diete aukera hori, hori garrantzitsua litzateke? Hala esaten dutu emezela telebista ez da publiko ikusteko modukoa denez, ez dauka beste munduko garrantziarik. Baina aski esan guratxua da, labait, Espainiar estatuak presentzia hori galaraztea, ez da, ez baduzu deus eskutatzeko horik, ez, benetan hemen tribunal horietan, ez, nolabait, lidere independentista horiekin egingo dutena, nolabait, bueno, lehezkoa eta justiziazkoa izango baldin bada, zein da problema, ez, nolabait, nazioarteko alako begirale horiei, nolabait, beren presentzia ukatzeko, ez. Bistan dena da, epaiketa horretan, nolabait, epaituak izango direnak ez direla, nolabait, ordezkari politiko batzuk, horre epaituko dituztenak ez dira, nolabait, nazioarteko legediaren arabera, bueno, ilegalak, ez, diren edo jolitezken jardunbideak, hor epaituko dena erabakitzeko eskubidea izango da, bertan epaituko dena autodeterminazio eskubidea izango da, eta hainbatean demokrazia bera, ez. Eta alderantziz, ez, esan behar dena da, epaiketa horretan, ez, nolabait, akusatuen aulkian eserita beharko lukeena, eta hainbatean azkenerako eserita egongo dena Espainiare estatua izango dela. Beste instantzia batzuetan, Estrasburgon edo? Bai, esperientziak ere ala erakusten du, ez, Euskal Herritarren kasuan, gure adibidea, ez, ere, bueno, norabide horretan doa, ez, guge, bueno, Audientzia Nazionalak kondenatu egin gintuen, Supremoak berretxe egin zuen zigor hori, Konstituzional Espainolak ere beste horren beste egin zuen, bateragune auzia zari naiz, eta ikusi dugun nola hortik urte luzetara, ez, azkenerako Europak arrazoia eman digun, ez. Kasu honetan ere antzeko ibilbidea da espero daitekena, eta Espainiar estatuak badaki hori, badaki lehenago edo beranduago nazioarteko tribunalek, ez, atzera botako dutela, ziurrenik iritsiko den sententzia eta kondena, hau, ez, alabaina abantaiarekin jokatzen du, ez, eta nolabait tramparekin, ez, azken batean badakielako bitartean persona horiek kartzelan izango direla eta modu hortan baldintzatu al izango duela, ez, Kataluniako prozesu demokratikoa. Zuzenean ikusten ere horrein Brian singurutik datozkigune irudiak, horre errepide horretan autobusa pasada, babes adierazpenak jendeak, kotxek ere bai atzetik eta aurretik, esan zela karabana bat egitea pentsatua
zutelako, eta hortxein bate jenderen babesarekin, lekualdatze hori gertatzen ari da, Briansetik, Madrilera, Alkalamekora eta Soto del Realera daramatzate beratzi auzipetu hauek. Arkiz Rodriguez, gure gaietara etorrita eta presoen gai hartuko dugu orain. Izpide gaur bozendo taldeko egunkari batean irakurtzen dugu nolabait ere etako presoak beren zigorrak betetakoan eta etxeratzen direnean egiten zaizkien ongi etorri ekitaldi horien inguruan hausnarketa bat edo egin dela edo haien egokitasuna ezbaian edo eztabaidagai izan dela ezkerra abertzalearen baitan. Orain ez dira egoki ongi etorri ekitaldi horiek? Guk hori aspaldi esana dugu, ezta? Hausnarketa hori aspaldi egin zuen ezkera abertzaleak, eta orain arteko ongi etorri horiek hain zuzen hausnarketa ari erantzun diote, ez? Nonbait, ongi etorri horien formatua berak aski zaintzen duelako, ez? Ba, askotan nolabait leporatu izan zaien hori, ez? Edo alakorik nolabait gerta ez da din, ez? Nik esan nahiko nukena da, ez dugula ulertzen nolatan eztabaida, ez? Izan daiteken edo koka daiteken, nolabait ongi etorri hauetan, ez? Eztabaidak beharko luke izan esaterako nola den posible Oier Gomez bezalako persona bat, ez? Preso politiko bat 2012an harrezkero ja gaixotasun larri eta senda ezin bat, ez? Nolabait aurkitu ziotena, berriro diot, eztabaida beharko luke izan nola den posible persona hori beste 5 urtez, ez? Legeek diotenaren kontra espetxean atxiki izana eta libre utzi izana azken batean kalean hiltzeko, ez? Beste horren beste esan daiteke Juan Mari Maiezkurrena, ez, Hernaniarraren kasuaz, berau ere 2017an askatu zuten, eta askatu zuten, eta hau gordinki esan beharra dago, ez, kalean hiltzeko. Osa, gure ustez hori eskandalagarria da. Baina batak ez du besteak entzen, ez, batetik esan dut giza eskubideak leudek eta defendatu behar dira, eta bestetik agian biktimekiko empatia hori landu behar da, eta ongi etorri ekitaldi hauek, eta zuek ere hausnarketa egin duzu agian ez dute laguntzen empatia horretan. Baina, guri berriro diot, iruditzen zaiguna da, azken batean problema beste bat dela, ez? Hemen asuntoa da bakarren batzuk, ez? Errelatoaren guda deitu duten horretan, ez? Sinistarazi nahi izan dutela, ez? Etako kideak gaizkile batzuk direla, ez? Preso politikoak gaizkileak direla, ez? Terrorista hutsak, ez? Nonbait parekatu izan dituzte askotan modu tamalgarrian, ez? Ez dakit bortxatzaileekin edo pederastekin eta bar, baina errealitatea da. Persona horiek kalera ateratzen direnean, ba herri honen parte importante baten baita maitasuna jasotzen dutela, ez? Hori errealitate bat da. Eta gure ustez problema da hemen bakarren batzuek errealitate hori ezkutatu, ukatu eta indarrez nolabait galarazi nahi dutela, ez? Berriro diote, guk uste dugu eztabaidak ezin duela inondik inora ere ongi etorrien gainekoa izan, osea eztabaidak beharko luke izan une honetan esaterako badirela 21 preso gaixotasun larri eta senda ezinak jota daudenak eta Espainiar legedia beraren arabera, alegia haien legearen arabera kalean beharko luketenak. Kito, horrek beharko luke eztabaida. Zentzu horretan Grande Marlaska ministroari Donostian egin zituen adierazpen batzuk ere entzun dizkiogu eta nolabait ere esaten zuen garai berrietan politika berriak egin behar zirela. Hau zuentzat berri ona da, itxaropenez bizi duzue, hiru presoren hurbilketari buruz aritu gara albistegian, Asier Aginako gaixo larria ere aske geldituko dela, gauzak aldatzen ari dira, berri ona da. Albistea ona da, esan nahi dute, eta hitz horiek hitz politak dira. Baina aspaldi honetan esaten ari garen bezala, uste dute Euskal Gizartean ekatuta dagoela hitz politak, ez, entzuteaz, eta beharrezkoa dena ekintzak dira, ez. Guk salatzen duguna da, hilabete luzeak pasa direla, ez, soek, PP-ren politika penitenziarioa aldatu beharra zegoela, eta aldatuko zuela esan zuenez geroztik, baina bitarte horretan ezer gutxi, ez, egin duela, ez. Azken batean, hurbilketa gutxi batzuk ez direlako eman, eta ongi diot, hurbilketak Euskal Herriratzerik ez delako bakar bat ere izan, eta oraindik orain ikusten ari garelako, nola, esan dudan bezala, larriki gaixorik diren presoek espetxean jarraitzen duten, ez? Zentzu hortan, guk behin eta berriro esan duguna, esaten duguna, eta Euskal Gizartearen gehiengo batek babesten duen aldarria da, bete dezatela behingoz beren legea, ez? Eta beren legeak dioena da Euskal preso guztiek Euskal Herrian egon behar dutela. Ez Euskal Herritik 200, 300 edo 400 kilometrora. Beraz, hor, ez dira hurbildu behar, Euskal Herriratu egin behar dira. Legeek diotena da, oso gaixoek, nolabait, kalean egon behar dutela. Ez Euskal Herritik 1000 kilometrora, ez Euskal Herritik 200 kilometrora, ez kasu honetan, sikiera Euskal Herrian ere, ez kalean,
bada, jarditzatela kalean, ez? Beste horren beste hiru laurdenak beteta dituztenekin, Espainiar legediaren arabera hiru laurdenak beteta dituztenek kalean behar dute, bada, jarditzatela kalean. Eta gauza bera esan daiteke gradu progresioen inguruan, ez? Duela hiruzpalau eguneko albistea da, ez? Azken hilabeteetan egin diren nolabait progresio eskaeren 69 uste dut izan direla, lehenengo gradutik bigarren gradura progresatzeko nolabait eskaerak eta 69 horietatik 66 kasutan aztertuak izan dira. Ba, hori da mahai gainean jarri beharra dagoena. Hori da eztabaida. Ta eztabaida da oraindik orain soeren gobernuak jarraitzen duela bere legea Espainiar legedia urratzen, eta gizarte honek sobera erakutsi duela, eskatu duela, exigitu duela, lehenik eta behin legea bete dadin, haien legea bete dezaten. Eta bigarrenik behingoz, soluzio bide arrazoizko bat emandakion afera honi. Askotan esan dugulako, ez dago normalizazio politikoa hitz egiterik, ez dago elkar bizitza nolabait eraikitzerik, ez dago demokraziaz eta bakeaz hitz egiterik, kartzeletan ehunka preso politiko diren artean. Gatozen horren Gasteizko legebiltzarrera, izan ere horrere bada kalapita, ez hain beste agian edukien inguruan, bezik eta formaren inguruko, edo tramitazioaren inguruko eztabaida bat izan da. Jaurlaritzan aldetik, Arnaldo Otegi entzun diogu, arrokeria, trampaz aritzea egotzi dizkio, ba, lege asmo batean, ba, hainbat neurri, desberdin, izaira desberdin joga sartu nahi dutuelako Jaurlaritzak. Zeren, Etxe Bilduk ez du erabat, aterik itxi, hori babesteko, zeren arabera egongo da babesa? Bueno, Etxe Bilduk adierazi du, edukietan sartu horretik, ez, formari erreparatu beharra dagoela, ez, eta oso kritikoa da. Ez duk esan dezun bezalaxe, bueno, ba, Jaurlaritza erabiltzen ari den formarekin edo formatuarekin, ez? Ez dugu ulertzen, zer dela eta hori sei lege bakar baten baitan, ez? Nolabait onartarazi nahi diren. Are gutxiago ulertzen dugu zer dela eta, ez? Tramitatu den lege seikoitz hori, ez? Gainera, nola da, irakurketa bakarreko tramitearen bidez, alegia, ez diote aukerarik eman nahi batetik lege horiek, zeina bere aldetik, nola baite, bozkatu alizateari, maizk ez diote aukerarik eman nahi ere sikiera lege horietako bakoitzari edo proposamen horietako bakoitzari emendakinak aurkeztu eta beraz, proposamen horietako bakoitzaren inguruan ez tabaidatu eta kasuan, ez, akordioak erdietxin nahi alizateari. Hori ez dugu lertzen. Eta egiazki, iruditzen zaiguna da, autoritarismo eta nagusikeria ariketa baten aurrean gaudela, ez? Ez da berria, zoritxarrez, gobernu hau naiz eta minorian dagoen, behin eta berriro jotzen duelako horrelako jarrera batera, ez? Zentzortan, Etxe Bilduk esigitzen duena, sei lege horiek, zeina bere aldetik aurkez dadin, ala gutxien gutxien, ez? Aukera eman dadin, lege horietako bakoitzari, ekarpenak egiteko, eta lege horietako bakoitza, zeina bere aldetik. Baina eduki horietan, gutxi gora bera, ados zaudete, ze aurrekontuak negoziatzen egon zarete azkenengo muturreraino, kontuago buruz pentsatzen dut hitz egingo zela, eta nahiko agertu eragin egongo zinetela. Formak nola baitere, hau erdibidean utzi lezake, ze ari gara izketan funtzionarioen soldataz, itunpeko ikastetxetako irakasleen soldataz, gutxinego diru sarrera bermatzeko errentaz. Hau airean gelditzen bada, denuntzat kalte ere. Etxe Bilduk, bai, eta tristea da, ez, eta ustez behintzat, baita demokraziare beraren kontrakoa ere, ez, horrelako puntu batera eraman nahi izatea ez da bai, ez, alegia, edo guztiari bai esaten diozu, alegia, edo nik planteatzen dizudan traga da, ez, onartzen duzu, edo bestelaia nola esplikatzen diezun, ez, esaterako funtzionario publikoi, ba ez duzula, ez, beren soldataren igoeraren alde bozkatu. Ba begira, hori, eta azken egunetan entzuten ari gara esaten, ba legala da, ba kaso legala da, ez dakit, hori da, ebazteko dagoena, ez, zerbitzu, zera juridikoek esan beharko dute legala den edo ez, baina berriro diot, akaso legala da? Baina inork gutxik defendituko du demokratikoa denik, ez. Osea, orduan, hortik aurrera, eduki horietako batzuekin ados dago Etxe Bildu. Osea, nahi dute Etxe Bildu ados dago, osea, funtzionario publikoen soldata igotzearekin, edo ados dago, ez, sare kontzertatuko irakaslei ere soldata igotzearekin. Aldiz, ez dago ados, nolabait, RGI-ari begira dibidez egiten den planteamenduarekin. Hor planteatzen den igoera, batetik, urrun gelditzen delako, aurrekontuen eztabaidan bertan EAJak eskaini zuenetik, legia, ordukoa baino nolabait apalagoa da orain planteatzen den igoera, eta bestetik ez ordukoak eta ez oraingoak ere ez diolako sikiera erantzuten azken urtetako murrizketei. Alegia, hor planteatzen den igoerarekin ez litzateke sikiera berreskuratuko nolabait murrizketen aurreko kopurua. Beraz, Etxe Bildu eduki horietako batzuekin ados dago,
beste batzuekin, ez horren beste, eta beste batzuekin, ez errez, guk esaten duguna da, ez alitzateke logikoagoa izango, aukera ematea, lege horietako bakoitza, esan bezala, zeina bere aldetik, nolabait eztabaidatzekoa, emendakinak aurkeztekoa. Eta hori izango da, baldintza ezin negoziagarria ameto baiezko emateko? Hori ikusiko dugu, ikusiko dugu, eta Eh Bildu baloratuko du unea iristen denean. Berriro diote, guri nagusikeria eta autoritarismo erakus taldi bat iruditzen zaigu modu hortan planteatu izanak, akaso bere aldeko izango du Jotak eta azken batean Eusko Jaurlaritzak ziurren hau posizioan beraiek, baino askoz nolabait indar arduratsuagoak daudela edo gaudela, eta akaso hori aintzate hartu beharko dutela. Eskumenen transferentzia zer ari gara izketan azken egunotan, eta hortxe dago espetxen kudeaketaren transferentzia hori, polemika ere sortu duena. Zertan lagun lezake horrek etako persoei dagokinen, izan ere Jone Goirizleari entzun diogu, hurbilketan ere lagun lezakela, gero Josu Erkorekak esan du Jaurlaritzak ez daukala horretarako eskumenik, hori espetxe zaintzako epailek erabakiko dutela. Orduan, zertan lagun lezake? Espetxe transferentziak, espetxe transferentziak azken batean hori bada aldarri bat, nolabait, batetik esan beharra dagoena da, 40 urte direla, nolabait eskumen horrek transferituta behar zuela, azken batean Gernikako estatutuan jasota dagoelako, eta azken 40 urtetan urratu egin dutelako organikoa den lege bat. Beraz, hemen ikusten dugu beste behin ere, ez, presoen aferan bezalaxe nola, legalitatearen, ez, defendatzaile sutsu horiek eta behin eta berriro, ez, legea bete beharra dagoela, esaten duten horiek nola, kasu askotan, beren legea ere urratzen duten, ez. Esan bezala, eskumen horrek duela 40 urte behar zuen ja, nolabait Euskal Gizartean, lo behintzat, gure herriaren hiru probintzia hauen eskuetan, ez. Hori esan da, esan, Euskal Gizartaren aldarrikapen bat dela, hori, eta horretaz gain, ez hori bakarrik, ez eskumen hori, ez eta eskumen guztiak, gehiengo bat dagoelako, nolabait herri honen burujabetzaren alde. Hortik aurrera, argitu beharra dagoena, eta esan beharra dagoena da, espetxeen transferentziak ez lukeela, berez, nolabait, zera, politika penitenziarioaren, ez, aldaketa bat ekarriko arekin, hortan, arrazoi du, ez, Erkorekak, azken batean, ez delako, nolabait, Eusko Jaurlaritzaren kompetentzia, ez, espetxe politika hori, zentzu hortan, exigitu beharra dagoena, lehen esan dudan bezala, espetxe politika horren aldaketa, ez, aspaldi egina behar zuena, eta dagoeneko, inolako aitzakiarik ez daukana, nolabait, hori, ez, bere horretan mantentzeko, ez. Zerutzen zaizu Venezuelaren inguruan Europako erakundeek erakutsi duten jarrera, atzo adibidez Guaido presidente zilegizkotzat edo jo zuten? Ba, ultimatumek eta kasu honetan, ez, estatu kolpeak babesteak, ala bederen, zera, estatu kolpe saiakera, ez, egin dutenak nolabait babesteak, ba, ez duela laguntzen, eta ez duela lagunduko Venezuelan, ez, bizi den, krisi politiko, ekonomiko eta sozial larriaren konponketan, ez. Halako jarrere gure ustez, behintzat, ez dute laguntzen, hango egoerari aterabide bat ematea. Guk argi eta garbi defenditu dugu Venezuelako herriaren burujabetza, eta sentzu hortan ozen salatu dugu eta salatuko ditugu nolabait burujabetza horren nolabait kontrako injerentziak, eta azken batean Venezuela tarrei, ez, eta soilik haiei dagokien nolabait erabakitzeko eskubidearen urraketa, ez. Europako erakundetan azkenengo urte erdian edo oso gai beroa izan da migranteen krisia ere, eta Jose Luis Abalos ministroaren entzun diogu Aita Mari Ontziak ez daukala baimen joateko Mediterraneora, ez? Ez ditulago segurtasun neurriak betetzen. Hori nola interpretatzen duzuzuk? Ze intentzio dauka horretan? Ba, ikaragarria da. Ikaragarri larria da, ez? Esan nahi dute, azken batean hitz egiten ari garelako oso egoera eta gauza larriari buruz, ez? Osa, milaka dira Mediterraneoko uretan hiltzen ari diren personak, eta hiltzen ari dira ez kasualitate, ez? Hiltzen ari dira besteak beste Espainiar estatuaren politika edo migrazio politikaren ondorioz, ez? Eta gainetik, nolabait zentzu hortan, ez? Estatu batek, dagozkion ardurak bete ez,
zen eta ardura hoien artean, ez, dago beharrean denari laguntzearena, ez, persona ororen labait integritate fisikoa bermatzea eta kasu hontan, ez, gainera itsasoaren legeari edo nazioarteko legedia horri erreparatuta, ez, beharrean den laguntza, labait, claro, laguntza ematea, hori bakarrik egin, ez, eta gainetik nolabait era guztietako oztopoak jartzen ari zaizkie, ba bueno, bolondreski, ez, zeregin horretara edo zeregin horretan lagundu asmo duten herritarrei, ez. Oso larria eta salagarria iruditzen zaigu. Horrez gain, o sea, honek azken batean ere ilustratzen du lehen izpide nuen hori, ez? Eta ba, zertan den gure autogobernua edo gure burujabetza, ez? Gaur gaurkoz autogobernuaren errealitatea delako, osea, ez daukagula sikiera, osea, itxasontzi bat nolabait bidaltzerik Mediterraneora jendearen bueno, salvamendu lanetan laguntzera, ez? Jaurlaritzak esku hartu beharko luke honetan, adibidez, hartzen du esku, ez dakit, agian zuak dizu. Guk uste dugu euskal instituzioek kasu hontan beharko luketena baino dexente gutxiago egiten ari direla, ez? Txalogarria da, osea, Aitamariren aferan agertu duten jarrera, besteak beste Urkuluk berak, ez? Babestu zuelako ekimen hori eta salatu dutelako, bueno, soeren nolabait gobernuaren jarrera, baina hortaz aparte eta uda hontan, ez, urrutira gabe ikusi genuen, bueno, ba zer nolako, bueno, previsio eta medio falta, ez, zegoen gure herrian, ez, Euskal Herrian transitoan, ez, dauden nolabait personen hartatzeari dagokionean, ez? Hor beste behin ere herritarrek, ez, egin behar izan zuten instituzioek egiten ez dutena, ez? Da zentzu hortan noski txalogarria iruditzen zaigu oso, ba hor ONG ezberdinek eta oro har, ez, Euskal Herrian gizarte zibil antolatua egiten ari den lana. Zuek asteburu honetan Kontxako hondartzan jarri dituzue, bueno, zuen sortu nahi ekimen batek gora herri ekimena jarri ditu mila kurutze, Mediterraneoan 2018an hil diren haien omenez edo. Hau krisi hau zer da, osorketa bat egite aldera, ba, etorkizunean damu handia sortuko digun zerbait batzutan gerrekin edo gerratu izan den bezala. Zalantzari gabe, ez, guk uste dugu, azken batean aurkezten ari zaizkigula, ez, suizidio bat moduan, osea, hilketa edo fusilatze masibo bat dana, ez? Osea, beste izenik ezin dakiokelako eman Mediterraneoan, eta ez bakarri Mediterraneoan, baina Mediterraneoan ere bai gertatzen ari denari, ez? Zeuk esan duzun bezala, urrutira gabe joan den urtean 2000 lagun hiltzirelako, ez? 2000 lagun, errez esaten da, ez? Guk planteatzen duguna da, nolabait, drama honen aurrean ezkerrak, ez? Eta Euskal Herriak, nolabait, bereziki lau zeregin, ez? Dauzkagula. Osa, lehena da, beharrean denari laguntzea, ez? Lehen ere esan dut, hori ez da aukera bat. Osa, hori bete behar bat da, morala nahi baldin bada. Eta ez dago ez da baidatzerik. Ez Mediterraneoan nolabait itutzen ari denari, ez nolabait gure herrian ez transitoan denen kasuan. Osa, hori lagundu beharra dago. Osa, bigarrenik, xenofobia borrokatu beharra dago. Eta xenofobia, eta azken batean ultraeskuinaren goraka da, horri ezaio aurre egiten nolabait, ba, bere politikak, ez, erosita, edo bere gezurrak, bere fobiak, eta azken batean bere estigmak, ez, modu batean edo bestean konpartituta edo geure eginda, ez. Hirugarrenik, iruditzen zaigu azken batean errealitate struktural bati buruz ari garela, osea, hori ez da fenomeno koiuntural bat, eta horren oinarrian badaude gerra, osea, badago gosea, badago azken batean desberdintasun soziala, badago erazberdinetako persekuzioak, badago aldaketa klimatikoa, badago azken batean sistema kapitalista, beraz. Beraz, guk esaten duguna da horri erreparatu behar zaiola, eta beraz, fenomeno edo drama erraldoi honen oinarrian dauden, ez, arrazoiak nolabait borrokatu beharra dagoela. Eta azkenik, eta laugarren, nik ez Euskal Herritik esaten duguna da, hemen, osea, Euskal Herriaren burujabetzaren alde borrokatu beharra dago. Horrek emango diolako, nolabait, botere politikoa, azken batean erabakimena eure herriari bestelako politika migratorio batzuk erabaki eta hautatu ahal izateko, ez? Politika migratorio batzuk humanitarioak, osea, humanoak, esango nuke, solidarioak eta justuak. Margaret Rodriguez, hemen hiru solaskide dauzkagu, Duñike Agirrezabalaga, Garbiñe Biurren eta Esteban Antxustegi, haiei ere hitzaman egin genieke, Duñike? Bai, nik uste gai asko ikutu duzuela, egunon Arkaitz. Bueno, nik uste azkeneko gai hontaz, ez, kejatutezea, bai Euskal Jaurlaritzako, hemengo instituzioak egiten dituztenak, imigranteakin, nola tratatzen dituzten, baina, bueno, nik bai nahi detena da, aipatu behintzat Gipuzkoan ezagutzen detena, eta Donostiko udaletxena ezagutzen dena, bai Atxe Bildu gobernuan baino zion asko zegeiago ari dela egiten. Egoerak aldatu egin dira, bueno, egoera batez ere aldatu da Siriako movimentu horrekin, baina Afrikatik datozten guztiak, aspalditik handatu.
gaitzozte, ez? Politikak oso gorra dira, eta benetan nik uste eta ere segurtasunare mermatu egin berdela, ez? Momentu dutan, egia da xenofobia aurka landu egin berdeula, baina, bueno, nik uste eta gauza bekere horrokorrean oso teorikoak izaten direla, baina gero badakaula zehazkire nora lagundu. Nik uste eta instituzioak lan asko egin arite direla, eta alde hortatik kritika nahi dizut egin, bazuk azaldu zunako, ez? Egia da, gizarteak edo da, baina, bueno, ez, mire, ni bentsat kritika hori nahi nuen egin. Galdera, bai, egia da, eskria dator, indarrekin dator, eta justo honen aurkako diskursoakin, boxekin, nola ekilibratu dezakegu gizartean diskursoak ez nahazteko, ez? Pedagogi hori nola egiten dugu, nun dago formula magiko hori. Bo, nik formula magiko hori ez daukat, edukiko banu, eksportatu ere egingo genuke ez, ez, baina lehen esan dut, ez da, nola baita, eskuin muturraren gorakada horri, eta eskuin mutur horrek, ez, bueno, migrazioaz, ez, egiten duen erabilpenari, ez da jo aurre egiten, nola baita, ez, diskurso hori, egin batean bada ere erosita, ez, edo azken batean, bueno, modu batean edo bestean proiektatuta, ez, eurek askotan proiektatzen dituzten ba hori, ez, beldurrak, fobiak, gezurrak, ez, zen, eta esan beharra dagoena da, diskursoien oinarrian gezurra dagoela, ez, hemen zenbatetan entzun dugu esaterako Alderdi Popularra, zen, eta ez zailo bakarrik boxi begiratu behar, oza, box une honetan egiten ari dena migrazioarekin Alderdi Popularrak ere egin du, oza, herri honetan Gasteizen urrutira gabe, ez, saiatu zenean, ez, hauteskunde batzuk irabazte aldera, bueno, ba, migrazioaren nolabait fenomenoaren gainean sekulako gezurrak esaten, ez, ala nola, bueno, esaterako, ez, RGI-a, ez, kobratzen duten gehiengo nagusi etorkinak direla, hori gezurra da, eta datuak hor daude, ez, nolabait salatuta, ez, RGI-an omen, ez, kolektibo horiek egiten duten iruzurra, kuantifikatuta dago, okerez banago, 0,3an, aldiz, bien bitartean, ez da hitz egiten, ez, benetako iruzurraz, zeren, eta aldi berean, EAen, urtero, eta hori ere, kuantifikatuta dago, estimatzen da, 2.000 milioi, ez, euro, joaten direla, ez, iruzur fiskalean, alegia, enpresa hundiek, ez, edo patrimonia hundiek egiten duten iruzurrean, bada, guk esaten duguna da, boxen, eta ez bakarri, boxen, peperen, oroar, eskuinaren eta eskuin muturraren, ez, emigrazioaren nola baite gaineko diskursoari aurre egin behar zaio, egia eskutan, datuak eskutan, eta inolako kontzesio hori gabe, batzuetan tentaldia izaten delako, baita ezkerraren baitan ere, ez, bueno, nola baite, ez, bauri, ez, nik agertu dudanaren moduko posizio bat nabartzeko, eta esateko, jo, baino, karo, kontutan hartu beharra dago ere segurtasuna, eta bai, noski, baina ez dezaguna antzi, azkenerako horrelako nabarduren bidez, eta bar modu batean edo bestean, bide egiten ari gatzaixiola bestelako diskurso horri. Gerrine? Bai, bueno, pixka bat hortikan, hortik lotuta, nik aldetu nahi nizun, baino Ibanek egin dizu galdera, ze ongi etorrien kontua, eta baino ja, indadagoen ez, eta erantzuna zabala izan denez, nahikoa. Bai, bueno, nik uste dut, bueno, gertatzen ari dena, eta ez bakarrik hemen, estatuan, eta beste estatutan, Europan ere, ezkerrak nola bait, utzi egin du bere espazio tradizionala, eta uko egin dio herritarren beharrei erantzutean. Nik uste dut hori nola bait, ezkerra ez du jakin erantzuten herritarren nahiei eta beharrei. Eta nik uste dut espazio hori nola bait, ari dela, kasu honetan adibidez, box eskuin mutur hori heltzen. Galdera da, ezkerrak bere espazioa eta bere erantzuna mantendu ahal izateko, era praktikoan eta eraginkorrean zer egin behar du. Hau da, adibidez, mantendu eta ez mugitu, eta esan, hau da gure espazioa, hau dira guk eman nahi ditugun erantzunak, eta zuenak dira, edo nolabait saltsa horretan sartu behar du eta diluitu. Nik uste dut, Arkez Rodríguezek konsultorio bat ireki behar duela, Duñikerekin, Garbinerekin. Hemen gaurre kontuekin gertatut dena, eta orain tramitatzen ari diren legeakin gertatzen ari dena, nik uste dut adibidea izan daitezkeela, ez da? Zuek autu bat egin dezue, esan dezue, gu ez gau sartuko,
hau ez dalako, guk emango genukeen erantzuna, ez da? Jende batzuk ez dute ulertuko, bueno, ez dakiz zer gertatuko da, hauteskundek laisteratuz, ez da autonomikoak izango, baina azkenen neurtu ingo dira, indar politikoak, baina bueno, horregatik jakinik, galdetzen dizu zuri ikuspuntutik eskerrak ze puñeta egin behar duen horrelako egoeratan. Eta horrelako erronka potoloen aurria. Ba, nik uste dut, horretarako lehenik eta behin, diagnostikora jo beharra dago, ez? Nola den posible, une hontan ez, eskuinak eta eskuin gorak, muturrak, alako goraka da izatea, ez? Eta aldiz, bueno, nola den posible horren aurrean edo horren parez-parez, eskerrak horren bueno, posizio ahula, ez, agertzea. Eta diagnostiko horretan, gutxien iz, bi gauza mahai gainean jarri beharra dago, ez? Lehena da, gauza duk esan dezu, zein politikaren bidez edo nola erantzuten zaio, ez? Irmotasunarekin edo are malgutasun handiagoarekin, ez? Hor, esan beharra dagoena da, errealidade honen oinarrietako bat dela, hain zuzen ere, azken hamarkada luzetan, ez, ezkerraren parte batek, ez, sozialdemokrazia gisa ezagutu izan dugun horrek, uko egin diola, osea, ezkerreko posizioak planteatu edo defendatzeari, alderantziz esan da, eske aplikatu dituen politika neoliberalak izan dira. Alegia, eskuinak aplikatuko lituzken politika berdinak. Hor dago lehenengo problema. Baldin eta ezkerra, ez, zentzu zabalean, oso zabalean ulertuta, gobernuetara iristen denean, eskuinaren politika berdinak aplikatzen badituen, ba, azkenerako normaltzatere har daiteke jende askok, baita langile xumeek ere, ba, eskuinaren eta are eskuin muturaren alde egitea. Ez dutelako diferentzian diegirik ere ikusten, azkenerako, eta behinola, ez dakite, lepenek edo, esan zuen bezala ez, pues, originalaren eta kopiaren artean, ba, horretarako original aukeratzen dutelako. Hori da bat, ez, eta horren inguruan, nik uste dut, ezkerrak, bederen ezkerraren baitako parte edo sektore batzuek, hausnarketa, sakona egin beharko lukete, ez. Eta bestea da, eta hontan, nik uste dut, ezkerrak ere autokritika, sakona egin behar duela, ez. Zein emana den, eta zein emanak, garen, esango dut, bueno, ba, zera, eurarteko eztabaida eta zatiketetara, ez. Hor Pepe Mujikak badu esaera bat niri garagarri gustatzen zaidana, ez. Eta da, esaten du, ez, ezkerra nola baite arrazoi ideologikoengatik edo ideiengatik zatitzen den bitartean, edo aldi berean, eskuinak aldiz oso garbi dauzka bere interesak, ez. Bala, nik uste dut horren inguran ere hausnartu behar duela ezkerrak, eta gai izan behar dela, bueno, bere diferentzien gainetik, ez, alako momentuetan batez ere, ez bakarri, baina alako momentuetan batez ere, batasunaren nolabait aldeko apustu argia egiteko, ez. Guk gure txikian, eta aprobetsatuko dut, ez, gure buru aldarrikatzeko, baina duela urte batzuk, hausnarketa hori ere mahai gainean jarri genuen, ez, eta saiatu ginen, ez, antidotoa nolabait bilatzen, ez, eta zentzu hartan, bueno, antidoto horrek guretzako EH Bildu izena, ez, hor, bueno, ezkerraren baitako familia ezberdinak egin dugulako bat, eta iruditzen zaigulako, bueno, besteak beste bide horretatik erantzun behar zaiola guen honi. Esteban? Bueno, ez dakit temporazko daukadan. Ez egi esan. Elkarrizketan aritu izan zarete denpora guztian, normalizazioaz, pakean bizitzeko, errespetua, autoritarismo eza. Gaur bertan irakurri berri dut, korreo mentza eta agertzen dela eskutiz bat, duela denporaldi bat kolpatu izan zen mutil batena Gasteiz Unibertsitatean esaten duena, beldurra diot unibertsitatera bakarrikan egoteko. Bueno, bera jarraitzen du, mehatxuekin jarraitzen duela, esplikatu nola izan zen, ze eritzi izango zenuke egoera honi, edo horren aurrean zer izan behar da. Gaztea barkatu ari zagoen bat nola mehatxatu zuten duela. Ez jo ere bai. Bai, amagorte egin zuten eta kaputxatuk eta bar. Eta gaur bertan, Baluerkari idazten dio eskutiz bat, korreon irakurri duenik, ezaten duela, beldurra diot unibertsitatera bakarrikan egoteko. Berak ezaten du, mehatxuek jarraitzen dutela eta bar da bar. Horren aurrean zer egin behar da. Bai, bueno, guke bere momentuan argita garbi, agertu genuen, nola baite gertaera horiekiko geure aurkako tasuna, edo geure refusa, guk ez ditugu partekatzen inondik inora, ez. Hortaz aparte, edo hortik aurrera esan, zoritxarrez, oraindik ere, bestelako beldurrik ere baduen jende asko, ez, dagoela herri honetan, ez, eta badela garaia behingoz, inork nolabait beldurrik pairatu behar izan ez dezan, ez? Urrutira gabe, beldur dira, ez? Aste bururo
ba beren senideak nolabait bisitatu ahal izateko oraindik ere 100 kilometro, ez, egin behar dituzten personak, ez? Arriskua dutelako edozein unetan, bueno, kotxe istripu bat pairatzeko, ez? Beldur dira. Normala den bezala, lehen ere esan dut, ez, une hontan gaixotasun sendaezinak eta larriak jota, ez, diren euskal preso politikoak, azken batean ruleta errusiar bat delako, ez, eta edozein momentutan gertadakiekelako, ba hori, ez, edo Kepa Deloiori, edo zera Oier Gomezi, edo Mai Ezkurrenari gertatu zaion hori, ez, eta beldur dira esaterako herri hontan gazte asko eta asko ikusita nola altxasunez, bueno, taberna batean, osea, ordu txikitan izandako borroka baten ondorioz, ba, saspi gazteri, saspi laguni, amairu urtera arteko espetxe zigorrak ezarri dizkioten, ez. Eta nork egin behar du giroa guztia, zu deskribatzen duzun giroa guztia baretzeko aregina orduan? Bueno, nik uste dut, ze giroa... nabarmena dela, gaur egun, herri hontan, indarrean dagoen, violentzia bakarra, eta sentzu hortan, sufrimendu iturri bakarra, atazka politikoari lotuta, Espainiar estatuak nagusiki, nolabait zeta Frantziare estatuaren aldetik, politika penitenziarioak ere, naiz aldaketa batzuk izan diren, baina bueno, oroar oraindik ere bere horretan dira, ez? Esan nahi dudana da, gaur egun, gatazka politikoari lotuta, osea, sufrimendu iturri nolabait bakarrak herri honetan mantentzen direnak, estatuen politikak dira, ez? Orduan, gure ustez behintzat bada garaia estatuek ere, eta berriro diot bereziki Espainiar estatuak ere egin dezan, ez? Bere transizioa edo bere transitoa, estrategia soilik politiko batera, ez? Eta bada garaia behingoz utz diezaion, ez, zentzu hortan violentzia erabiltzeari, ez? Espetxe politika violentzia delako, ez? Preso gaixoak legeek diotenaren kontra, ez? Espetxean mantentzea violentzia delako. Eta azken batean, herri honen, ez? Erabakitzeko eskubidea, osea, indarrez edo indarraren bidez ukatzea, Katalunian gertatu den bezalaxe, hori ere violentzia delako, ez? Ukuste dugu badela garaia behingoz estatuek ere, ezker abertzaleak egin zuen bezalaxe, egin dezaten apustu estrategia soilik nolabait demokratiko baten alde. Eta saia daitezen argudioen bidez, eta ez tabaia demokratikoen bidez, nolabait, bueno, pos, herri honen, eta Kataluniako herriaren gehiengo bat seduzitzen. Aurreratzen dizut, eta hori beraiek ere, badakite oso zail gertatuko zaile. Amarrak eta amar dira, bidaliko nauten lanetik, gaur luzen nolako, amar segunduan, garari buruzkoa aipamen bat, egurari buruzkoa, izteko. Bai, ba, hau da, orain esaten ari nintzenaren adibide, ez? Azken batean, eraso hori ez delako atzokoa, eraso hori duela 20 urte, eta are 15 urte, ez? Eman zan, garzon epaileak, erabaki zuenean, ez? Eginen azen zor hori garari, ez? Nolabait inputatzea, baina azken batean eraso bat da. Eta sentzu hortan bada, esan berri duden horren erakusgarri, ez? Gaur garko zoritxarrez, herri hontan oraindik ere badaude violentziak presente, edo violentzia guztiak ez dira desagertu, Espainiar estatuarena da indarrean dirauen bakarra, eta bada garaia violentzia hori behingoz ekuazio politikorik ere eta desagertzeko, ez? Ba, Argaiz Rodríguez, Sorturen idazkari nagusia, ostiralako segun honak dira, urteak betetzeko, beraz, zorionak eta urte askotarako, eta ondo pasa egun eskerrik asko. Amarrak eta amaika minutu, berandu beltza bai, baina albisteak badatoz Euskal Telebistan. Dira 9 preso independentista. Goizeko 9 tardietan atera dituzte Guardia Zibilaren autobus horretan. Brianseko espetxetik bidertzean dozenaka lagunek babes adierazi diete askatasun aldarrikatuz eta independentziaren aldeko oihuak eginez. Madrilera bidean dira beraz, emakumeak Dolors Basa eta Karma Forcadell Alcala Adenareseko kartzelara eramango dituzte eta gizonezkoak berriz Soto de Realera. Eta bertan izango dira epaiketa ospatu bitartean antza, otsailaren 12 arte ere atzeratu daiteke. 9 preso independentistak Madrilera bidean daude. Goizeko 6 laurden gutxitik aurrera hasi dira irteten Figueras, Tarragona eta Lledonerseko kartzelatatik, Mosoen eskoltapean Brians bi espetxerantza.
eta bidean Kataluniako Asamblea Nazionalak deituta 100 lagunek adierazi diete babesa eta elkartasuna. Kartzelen aurrean eta ibilbidean zehar modu baketsuan egin diete agurra Madrilen auzitegi gorenean epaituko dituzten lider independentistei. Es importante que sentin que no están sols. Este juicio político en el que se intenta convertir un derecho en un delito será un boomerang contra el Estado español. Nosotros nos presentamos en este juicio no a defendernos, sino a acusar al Estado de poner en riesgo la propia democracia. Barcelonako Briansby kartzelan elkartu dira 9 presoak eta han Quintorra Generalitateko presidentearen eta hainbat kontseilariren eta politikariren agurra jaso dute. Se los pueden llevar esposados, pero se van y volverán llenos de dignidad, porque esto es lo que representan, la dignidad de un pueblo. Briansby kartzelatik Madrilera Guardia Zibilaren autobus batean irten dira. Bi emakumeak, Karma Forcadell eta Dolors Baza Alcalá de Henareseko emakumeen kartzelarantz, eta Lledonersen egon diren 7 gizonak, Junqueras, Romeva, Rull, Turull, Forn, Sánchez eta Cuixart, Soto del Realerantz. Madrileko espetxe hauetako harrera moduluetan egon beharko dute epaiketa hasi arte eta epaiketak dirauen bitartean euren abokatuekin nahi beste alditan biltzeko aukera izango dute. Epaiketaren hasiera ilonen 12 arte atzeratu daitekeela plazaratu du auzitegi gorenak. Kataluniako prozesua hitz egin berri du gurean sortuko idazkari nagusiak Arkaitz Rodriguezek esan du ez duela ezer onik espero Espainiako justiziatik eta ez duela uste bidezko epaiketa bat izango dutenik. Epaiketa horretan nolabait epaituak izango direnak ez direla nolabait ordezkari politiko batzuk hor epaituko dituztenak ez dira nolabait nazioarteko legediaren arabera ilegalak diren edo jo litezken jardunbideak hor epaituko dena erabakitzeko eskubidea izango da bertan epaituko dena autodeterminazio eskubidea izango da eta hainbatean demokrazia bera ez. Hasiera